me paría. Bueno, nik gaur lagun bat aurkeztu gure dut zuet. Bitu. Hau da ego. Ego. Osa, egoi, ez da egoitzen laburdura, eh? Da ego. Osa, utzien. E-G-O. Hmm? Ego. Saluda unire lagunak. Apa ego. Saluda un, saluda un zuek. Apa ego. Ego, a ber, ego. Ego, zesan gauen. Telebizi nuen formal. Ez que, a ber, errebelde xamarra da ego, eh? Barka jo zua purtxo bat, ego. Bueno, kontu eda, danok... Danok, etxekuok, eta hemen zazienok daukoguela gure ego. Bueno, a ber, hemen zazienok, hemen gazenok, aktorie gara, oza, aktoriok, aguakin, eldual izango bagina, normalien, eltzenez garen, gorputza talen batera, horrengo ginak, imagino dut zuzue, eh? Bai. Que flipe. Bueno, vale, imagino, ya está. Nigo, izago zazpitan. Kontu da, ego mota asko da zela, bai? Ego izan lehike gizena, izan lehike flakua, izan lehike txikina, izan lehike haundixa, eta ara, ni benetan ez dut zuet gorputz anistazunen aldekuena. Osa, niri gorputz dana guztetak jat. Oin, egok izan bide dau txikine, eta batez be, flakue. Osa, egoi flakue izetieko mendijako. Eta egok regimena ikie, danon esku dau, eske kabroi honek beti regiminen izten hau. Aber, ego, eske zu bestela puztu ite zara, asko pusten zara, bai? Eta ez da ona zu asko pustie, bai? Ala porai, ja, ala porai izaten dau berak, baina, amigo. Eta ez da bakarrik mota askotako ego edo egoak da zela. Ego bera, egun berien, izen lehike flakua, potolua, haundixa, txikina, eta hori kontrolatzia norberan esku dau. Adibidez, egoera desberdinak, ez? Bai, ego, bai, kontaukon, bai. Imaginau zu, elkartu zarela bateren batekin, eta paso duzula kriston gaba politia bateren batekin, eta kriston ilusinuekin, ba, soies barriro, eta zentut zu, geratuko gare urrengo baten elkarrekin gaba pasetako, eta zentut zu, ez. Eta momentu hortan, egok bi modu posibletara jokatu aldau. Bata da, puztuta jarti eta esatia, abai, basu galtzen dozu. Eta bestia, ego txiki jartia, eta esatia, ai, ze pena, ai, hain politxe izen da, bueno, ba, esperientzia da, balixo dauena. Ez que gixajo bazara, gixajo batez. Ego, bizitza hontan, humile izen bie da. Konta, ozea, telasoterapiakoa, bai, talasoterapiakoa, bai, kontauko talasoterapiakoa, kontauko, bai, dana sekretu dana kontetie, akojonau, bai, badakit, akojonau enaz, kontauko talasoterapiakoa, da. Oin bi azte dela ni talasoterapia batera fanitzen, eta hartu nauen txorruen tratamentu horreitxako bat, eta esan ustien, bueno, bale, behitu, hartu hau, eta emun ustien olako kantzuntzei, papelesko kantzuntzei jo urdin batzuk, eta esan ustien, sartu hor, bilustu, jantzionek, eta gero etorri horko alboko kuarto hortara, horri jantzitza. Eta ni jantzin dituen kantzuntzio antiestetiko urdin horreik, barrabil bako itzalde batetik urteten aukala. Ez daukat kriston barrabilak, baina esan gurot, kantzuntzio horreik oso flojuek izeten die. Eta jarri nintzenan bi biderbiko gelatxo hartan, olako bi barandila jautzitza, eta netorten da emakuma bat, hartzen dugu mangerie, eta esaten duzt. Zu telebizinioku zara, ez da? Eta hor, ego, hankapera zartzen da. Eta zu kertzen duzu txorroka di aurretik, eta atzetik. Eta barrabilape aurretik, eta atzetik. Baina nik duin, oza, jator. Eta ego gero ez da txikiño. Ez que, izan be, ego kontrola ben bida. Eta batzuk, ego, ez da bide kontroletan, ez da hostixak abe. Kontu eda, ego beti egongo da hor. Bueno, igual, eskue moztu ezkero, ez igual dutzo, zenik eskue moztuko baneu bibegi honeik, urtengo ziren eskumuturrien, eta eskumuturrien izango espalitz urtengo ziren hemen, eta esmen espalitz hankapeien, eta bestela kopetan. Ego da, inoiz joaten estan, eta denpora nien kontrol hau biedan zaldi moduko zehozer. Bakitzu nahi zegoetan den ego txikinen. Kajara joateko momentuen gazen nien. Torre zen gozu, ostia, oin eriotzai buruz ezi gara beharra egin, bai, bizitzape eriotza doko lako. Ba, esaten da, ego txikinen egoten den momentu, izaten dela, kajara joatiar gazen nien. Politxe izango litzake, bizitzan ziar, danope, ba, ego, kajara joan aurreko momentu hortan egoten dan moduen eukiko bageu. A ber, zaiak era hortan ez daukotzu hilbi errik, eh? Osa, hilbez gare ingo, eh? Bizi gaitxezen, tranquilasko. Bai? Baina politxe izango litzake. Gomendio bat,
atera, atara zuen egua, bai, eta inberba berarekin, bai, ona izaten da, zer ez dela egoko iturie dauko, beregan geixau pentsetako, nigan baino, oza, zango erot, bestiengan baino, bai? Eta bizitza honetan, ni baino, askoz be importantia hau da, gu. Eskerrik asko.